Bueno, egun on, gure podcasten Gipuzkoa Aquatics podcasten 3. programa, eta badirudi gehiago egongo direla. Gurekin gure betiko kapitaina, Jon Murua, ze moduz, egun on? Egun on, ondo, oso ondo. Oso ondo. Nola ez, gure patroia, Markel San Jose, justo gure kontrolen eta kontrol guztiak horrezkuetan dabil, eskerrik asko Markel gurekin egotagatik. Eta gure 3. programa hontan, bi pertsona oso berezi ditugu gurekin, Joseba Zubeldia eta Beñat Bidaola, kaixo gurekin egotagatik eskerrik asko. Ba, egun on. Kaixo, egun on. Bueno, pertsona daude, baina baita ere atzean klub bat dago, Tolosaldea Igeriketa elkartea. Hasiko gea lehenengo, gutxi gora bera zuen edo pertsonak ezagutuz, eta Joseba, gure kasuan adibidez, nola sartu zinan mundu honetan, Igeriketa munduan? Kaixo denoi. Ni txikitatik, igeri indet, Tolosa Club de Fútbol talden. Etzan talde bat gehiegi igerite genduna, asko entrenatzea genduna, baina bai, egia esan, teknikan eta asko figatze zian, eta hori asko, inkulkatu ziguten nola bait, ez? Eta hori, nik uste betiko gelditu zaigula. Geroa, ja, adolescentziko garaien utzi nun igeriketa, eta gero berriro bueltatu nintzen, garai hartan, igual asko enroiatzen naiz, baina, Asierroak Aikoa, Idoia Gibelalde eta etorri zian klubera, eta hasi ginen berriro, ez? Pixkat beste proiektu batekin, edo beste martxa batekin da junginen azten, eta han pixkat, benetan, ez? Ikusi nun nola, gehien gustatzen ditzaitena, edo, ez? In nahi nuna, nola bait, zan Igeriketa talde baten eon, eta batez ere, nahi gehien gustatzen izan zaitena izan da beti hori, ez? Igeri erakustea nola bait, ez? Eta hortik aurrea, Tolosaldea osatu genuen, duela 20 urte. 2004, bai, Eusabal kiroldegia iriki zutenen, udalak proposatu zigun Igarondo eta Tolosa Club de Fútbol bi taldeak elkartzea, eta nolabait, kondizio on xamar batzuk izango genitula gero Usabalen, entrenatzeko garaien. Eta hori pligotan aterako zala, eta hola. Eta lortu genuen elkartzea, elkartu ginen, eta hortik aurrera bide bat izan da. 2011an, gutxi gora era burua, koordinatzaile bezala edo ez, gelditu nintzen. Eta hortik aurrea, nik uste asko hazi ginen, 170 gelari izatetik, 300 piku izatea iritsi ginen 2019 arte. Hor, egontza momentua ja ez ginela sartzen kasi, genukan espazio hortan, pandemia etorri izan, horrek ja bere leku jarri gintun berriz, berriro igotzen joan ginen, eta gero, pentsatik izango deula, lehenko urten pasazitzaigun. Oso ondo. Bueno, eta nola ez, igerilariak izan zen dituzten, kirolariak izan zen dituzten, eta horietako bat, segurenik, zu izan zinen ez da, Beñat? Bai, alaxea, nire bai osoan oso ibilbide antzeko batetik, ez? Hemen bukatu dugu. Nire, txikitan Igerik ikasteko, ez? Gurasoak apuntatu ziaten Tolosa Futbol Klub talden, ez? Bere garaien ikastarok eta Igarondoko piztinan izatei ez ziala. Eta hortxe, Igeri hasi nintzen beak aipatutako Idoiakin, Josea beakin, Asier, Maitane, Nerea, ez gaur egungo lankide geanak, nire zure entrenatzaileak izan zian bere garaien. Eta oroitzapen batzuk indikan bazkat. Eta hortik, Igeriketa egiten nun, gero futbolare eta azkenen, gero Tolosaldea Usabal kiroldea irik izanen Tolosaldea taldeen hasi ginen Igeri. Eta betikoa gero askotan pasatzen, ez? Kirol bat aukeratu beharrakazu, eta nik arginakan, futbolen urte batzuk initu, baina Igeriketa gustuko genula. Orduan Igeriketa mundu hortan gehiago sartu nintzen, gehiago entrenatzen, garrantzi gehiago ematen, eta azken baten hor urtek, ez? Aurrea junala, gerozta gehiago gustatu zait, eta nik momentu baten arginakan de etorkizunea behi da, ikasi nahi nura kirolakin erlazionatutako zerbait, ez? Orduan, ondoren unibertsitatean ikasi nunde IBF eta magisteritza, gradu dikoitza, baina betire helburuakin, nik gustako zaitzena kirola da. Orduan, baita azkenen oain Igeriketako teknikari bezala, bide hortatik.
eta gusta, oso gusta. Eta Jon, zuk nola ezagutu dizu pertsona hauek, Joseba eta Beñat. Nik adibidez, jende askok igual agian ez du gogoratzen, baina igerilaria izan nintzen, eta ez dut gogoratzen Beñatekin serieren batean egon naizen edo ez. Hori da, zenbat urte dituzu? Niko hain 28, laroita maseikoa. Orduan, igual agian, ya está, ya. Claro. Eta gero, igual agian zu serie honenetan zinean, ez da? Bueno, pixkanaka. Ba, orduan, segurenik igual agian ni aurreko serietan nintzen. Bueno, Jon, hori galdetzen izun. Pentsatzen jarrita, igual Joseba zautuko nun, beha hor Tolosan entrenatzaile bezala zeunen, eta guendik igiri egiten zuen. Zen nik uste ligan baten, da txapelketa baten ikusi zen eta lauretara botatzen. Ze urte zen, auskalo, aztakit. 2000 urte ingurun. Eta Beñat ere kokatuta zeneukan? Bai, Beñat, gero Beñat, noski, gero go. Ni aurrago, ni laroita maseikoa. Lau urtekin noen digani. Bai, bastante aurrago, baina baita. Ni ja, zuke jo Tolosaldea bezala beti, ez dakit. Hoxe da, horitza. Eta Joseba, galdera bat, igeri egiten jarraitzen duzu? Ba, urte batzutan igeri ibili nintzen duela 8 edo hasi nintzen, eta duela 4 urte arte gola, baina momentu honetan ez dut igerik. Hau da, igerileko sartzen zenean ez duzu inoiz mentalidade hori igeri egiten hasteko edo largo batzuk egiteko tobar? Ez. Askotan pentsatzeet, hasi beharko nukela, baina ez dut pausua eman. Eta zure kasuan baina, suposadet baietzu hain dikan. Nei tarteka ikustetenen entrenamendu batzuk eta ostra, inbidia sartze zait, tarteka. Orduan, igual, helburu jakin batekin ez, baina saiatzen naiz tarteka igeriten, o aldi berendo gimnasioakin, pixkat tartekan hasten, beste kirolare bai, azkenen aktibo mantentzea, ez da, ohitura honak beti mantendu, baina igeri ere tarteka bai. Ola, inbidia sartze zaitene, urrengo gune mega, igeringo, eta hortik. Bueno, ni batzutan bai, aste hontan ez, baina azken egu bola hontan, badaukat helburu bat, eta da nire kirola utzi eta gero, segurenik bueltatuko naiz, Euskal Herriko minima bat egin nahi dut, eta gero ja berriro utzi. Ostra, erronka hori. Ondo. Bai, eta gaina, egunen batean hemen, ere, Olatz Altun ere izatea gustatuko litzaioke, hasi que Olatz mesedez, hemen zaude berriro gonbidatuta, baina nere erronka hortan Olatz irabazi nahi dut. Ez nuen inoiz Olatz irabazi, uste dut nere marka berea baino txarragoa dala, eta hori da helburua, hasi que Olatz mesedez entrenatzen jarraitu, ni 2 astetan martxan jarriko naiz. Ba, zo Mikel Esperantzaz galduta, jazta. Bueno, berriro bueltatuko gea, orduan, Tolosaldea igerik eta elkartari buruz hitz egiten hasiko gea. Gutxi gora bera hasiera, esan diguzue, 2004 hasi zinaten izugarrizko egoera izan zenuten, eta badirudi dena ondo zijoala. Pandemia iritsi izan, eta pandemia iristerakoan, nola ez, Gipuzkoako klub guztiak, kirolari guztiak, kirol guztiak, profesional guztiak, izugarrizko sufrimendua pasa zenuten, zure kasuan adibidez, zer gertatu zen, nola bizi izan zenuten? Guk lehenengo momentutik bastante aktibo izatea lortu genuen, ez? Online saio egiten eta komunikazioa saiatu ginen mantentzen jarraia, ez genuen komunikazioak inoiz galdu, egunero bialtze genien, lehenengo egunetik, saio bat, gonbidatzen genitun gurasok baita egitea eta bideo grabatu eta bialtzea eta holako gauzak, eta alde hortatik uste lan ona egin genula, ez? Momentu hartan lan gendenak, aktibo mantendu ginen, eta hori. Eta gero egia bueltatu ginen momentua izan zala, ez dakit ze fenomeno dan, ez dakit nola esplikatzea nago, baina izan zen, nolabait jendek zeukan zona de konfortetik aterata zeuden, ez? Edo amorru hori, edo gogori, grin hori, ez? Erronkak hartzeko zeukan erreztasun horrek, intzigun, ekipoa pila bat hobetu genuen, izan zen, gauza txarrak ekarri zituen pandemiak, baina aldi beren gero ikusi genuen, gauza oso onak intzitezkela jarraian. Nik adibidez, Jon, ez dakit gogoratzen dezun, baina nik ikusi nituen Tolosaldeako bideo batzuk pandemia garaian, okerrez banago, etxean, birajeak egiten, irterak egiten eta bar, hau da, jendea oso aktiboa zeon, ez da?
Zure kasuan adibidez, kluban edo entrenatzei bezala zinan, edo igilari bezala hoendikan, nola bizi zenun momentu hori binat? Bai, orduan ja entrenatzaile bezala, eta ez, Joseak esan duen bezala, hasieratik ja martxan jarri ginen, eta, karo, bilatzen genituen estimulu berri batzuk. Hasieran bai egite genituen saio batzuk, ez, igual, koreko ariketa, gero intense egotzeko ariketa batzuk, baina azkenen jendeare, azkenen gorra izan zen, ez, orduan betire egunerokotasun hortan oso monotona izatea iritsi izan orduan esaten, estimulo berri bat, eta orduan YouTubeen hasi ginen bai bideo grabatzen, ez, beste modu bateko informazio bat helarazi, eta jendeare bai, azkenen irikia izan da, animatzen zen, eta hortxe ikusten, ez? Eta, azkenen nola, eguna etxen pasatzen genuen, ez? Nigo gatzen naiz momentu, zein etxen da, atera hor, gauzak, ez da gizze, salan jarri, eta egoera berezia, baina, ez, gero esan dago, hortikan nik uste indartutatea ginala, eta igerilari ere bai, nola baiteko mentalidadetekin momentu hau pasa dut, eta hortikan aurrea, kalea saltoa izugarri antzan da. Eta, esan jon? Ez, nik uste izan zala epoka bat den hori asko exigitu ziguna, ez? Horren azkenean exigentzi hortara ohitutzen zenen, da betikotasunea bueltatzen zenen, astezea gauzak desberdin iten, gauzak batez ere desberdin ikusten, eta azkenean igual horren ondorio da beak esan duna, ez? Nik uste jende asko ipase ditzaiola ja bizitza ez zala berdina. Gauzak ez dituzu berdin ikusten, gauzak ez dituzu berdin baloratzen, eta ondorioz ez dituzu berdin egiten. Horren ondorioetako bat da jendeak ja igual beste ikuspuntu batekin gauzak bestera batea egin da, nola esplikatzetik beste maila batea behira jarri zala, eta behiratuta gero ine bai, ez? Orduan uste orokorrean denoi pasaditzegula pandemiak ekarri zundazen jendea goze asko zeukan gauzak iteko, pentsatzezun nola baite gauza okerra behik ja ezin zala pasa, orduan denakin aurrea jotzezun, eta mentalidea horrekin jendeak lortu zituen da lortzen nahi da orduandik igual ordu arte ezin zitezken gauzak, baina igual pentsatu ezin zitezken gauzak, ez? Eta hor nik uste pandemia garaiak eta batez ere pandemia ondorengo garaiak gauza asko erakutsi zizkigula zentzu hortan. Eta hori da, igual askotan Josebak nik itzite eta holako gauza dira ikasi dituzunak eta gero mantentzen jarraitzen saiatzen zena bintzet. Eta nola ez, pandemia esan egun batetik besteko gauza bat, garai bat izan zen, pixkanaka ere normaltasunera bueltatu ginen, eta zuen kasuan adibidez, izugarrizko igoera izan zenuten, ez ditute izenak alde batera utzi nahi, baina adibidez matxinen kasuan, edo izugarrizko igilari kamada berezi bat izan dezue, eta izugarrizko mail edo diferente batera ikusten duten. Esan behar da baita, pandemiatik bueltatu ginen Naia Garridok horri zan, eta horrek bai begi pixkat irikizizkigula, Naia Garridok berezko potentziala handi bat zeukan, izugarrizko talentoa, eta horrek baita noan gindun beste realidade batea, ez? Eta gu ere, nik uste pandemian ondorengo ikuspegi berezioi eta nahiak etortzeak, baita guri pauso bat aurrean batean lagundu zigun, ez? Eta jendeen rezeptibo zeon, dena intzan biderkatu, ez dakit nola esan. Eta hortik... Agian igual pandemia ondoren proposatu ziren gauza asko, pandemia horretik igual etzian hartuko, etzian helduko, pandemia ondoren leku askoto pasazalako ja gauzei bestera batea heldu zitzaien. Hortik igual gero emaitzak, ez? Eta lorpenak ez bakarrik askotan seguna, ez? Bakoitzan gaitasuna o talentuan arabera baizik gauzak nola ikusi eta nola egin, ez? Eta nik uste pandemia ondoren olako gauzak gertatu ziala o juntatu ziala eta horregatik ere ondian emaitza, ez? Eta hor gaude, momentu horretan gaude. Tolosaldearen momenturik oberenetariko bat, edo oberena, igelari izugarriak, igelari kopuru izugarria, eta batean zer gertatzen da? Bueno, aurreko 2023ko martxon, enteratu ginen Tolosako kiroldegiko langilek greba bat indartzuela. Sorpresa zarra bat gintun, hasieran ez genuen siniste, hasiera baten gaina guatzen naiz,
10 egun inbar zituztela, 11 hain zituzten martxon. Justo gure kompetizio bat harrapatu zuen tarten, eta esan, nola 11, jendeai asko iruditzen ditzaion, ez duale, etxeaiko, eta nola 11 ingo dituztela. Jode, 11 horien ondoren, greba, zeitateako, baina indefinida egin behar zutela, ez? Eta benetan ingo dute, eta bai, intzuten, eta, egin behar izan zuten, olo que sea. Eta egon ginen, 11 egun martxon, gero izan zen Espainiako txapelketa jarraian, aste santuk, eta maiatzen itxi zuten. Eta orduan egon ginen, azaro arte, piztina itxita. Guretzat izan zian 8 hilabete, piztina gabe, azken finean. Baina 8 hilabete dira, eh? Bai. Eta zure kasuan mehiat adibidez, momentu hori, hau izan zen zuen pandemia pertsonala, hau da, pandemiari buruz hitz egiten duenen, etorrexegatik hasi gea honekin, baina zuentzat 8 hilabete hauek izan ziren potentenak. Bai, egia izan da oso gorra izan da. Zate ikuste genuen, nolabait pandemia ondoren pixkanaka igoera bat egon da gero, eta justo bat taldean momentu, gorenen, nun mutien taldeare bai, Espainiko kopako lehenengo mailako sailkapena lortu zen, daena, eta greban ondorioz, azkenen ezin izan genuen zatik anornek de bai, alderdi ekonomikon de bai, azalduko una pixka gero oso, baina eragin da kalte bat izan du. Orduan izan zen, nolabait, argia bezala ikustetzula, eta gero, desagertu, eta hortekan aurre, egoera gogorra, eta azkenen esan dezuna, gure lan tokia itxita, egunerokotasunen entrenatzeko leku bat, eta horrek emantzuna da, gero azalduko du, baino leku desberdinetan, igerilarik muitzen jutea, gurason laguntzakin, eta nolabait igerilarik kokatu piztina desberdinetan, kiroldi desberdinetan, alda modun, ordutegi zaietan, eta izan zen hilabete zaiak. Eta 8 hilabete horietan, Jon, zuk beste modu batera ere ikusi ezu hori, baina 8 hilabete horietan, nola ez, plan B eta plan C guzti horiek aktibatu behar dira, eta zer hasi zinaten egiten, nola junt zinaten, zer egin zenuten, gutxienez normaltasun puntu hori nolabait ere jarraitzeko normaltasuna ezen inoiz iritsi. Zuen etxea itxita zegon, baina bitartean zenolako plan B horiek aktibatu zenituzten. Gu, momentu hortan genden, lehen ez ditugu aipatu, baina bai Nerea Pagola eta Maitane Zubeldea, gendi musu bat, biei. Geunden, orduan lauoka eginan lanen, momentu hortan, Tolosaldean, hasi ginen juten Zumarraga, Beasain, Lazkao, Ordizi, Andoain, Bilagona, Pako Ioldia etortze ginen, eta momentu baten Zuaiztia ere etorre ginen. Eta zan, askotan jute ginen ordu bete bakarrik egotea, kale baten bakarrik, orduan, izan zen eromena guretzat, pertsonalki asko desgastatu gintun, pila bat. Igerilarik izugarrizko esfortzua egin behar izan zuen, beraien gurasoak baita, eta, hola. Eta nola ez, batzuk etxi zuten, igerilari kopurua jeitsi izan, nola ez, pertsona batzuk ezin zuten ritmo hontan jarraitu, zuek ere, Beñat, Joseba, etxi hitza buruan zeneukaten, iritsi izan momentu kritikoren bat esanez, hau horrela, ezin dut jarraitu? Iraien izan zen, nire ustez pentsatze du momentuik kritikona bezala, nolabait, denboraldia bukatu izan genuen, baina esate dugu, iraia iristea, eta, denboraldi guztia aurretiak hau, eta aldi beren gure etxea itxita, orduan. Martxan jartzeko edo irauteko aukera aukiko dugu, bai edo ez, orduan. Hor nola baiteko apostua egin genuen iraien de bai hasten, jakin daia igerilari gutxi goginala, azken baten greba guztia, denbora guzti hortan zehar, 8 hilabetetan, igerilarian erena galdu dugu, dala 100 piko igerilari, 300 barrienda gutxi izatea pasa ginen. Orduan, klaro, horregakan gero, ondorio guztekin. Eta nik uste momentu kritikena denboraldia esera izan zala, nuen, arzteak hau, ez da hau, baina apostu bat ingenun da hortik. Kasuan, Joseba? Bai, guain Beñatik komentatzen egon, Bilagonan, sartu genitu nigerilarik, de estrangiz, gimnasioa adibidez. Eta, karo, molestatu dite zuten, eguneroko, zan
jateko espalin baukazu eta eroskia lapurreta guten batzea bezala, ez? Ez genukan beste aukeraik. Eta guatzen ditu, gerenteakin. Osea, bueno, eta hemendik gero eskertuko dugu, baina egia da, egon ginen piztina guztitan, eta egon ginen udaletxe guztitan, eta euki genuen tratua, osea, nola tratatu gintuzten, eta zenbat emateko askotan ezin zuelako, ez zeukatelako lekuik, ez zeukatelako aukeraik, baina denak izugarrizko borondatekin hartu gintuen, pasada bat. Eta honek, esan dizian, ezin dezu esartu dio, bat, eta guatzen naiz, esan dioten. Negarrez, baina negar baten, han Bilagonako ibaian ondon, osea, hori ibaian ondon, nola egon itzan, eta hor, jartu behar du erabaki bat, o aurrea, o atzea, baina ezin dugu jarraitu, hola, zen. Eta aurrea jarraitu genuen, eta, bueno, egia esan, bida, hemen gaude, eta... Harrera jarraitu duzu, baina ondoriak egon dira. Leno esan dugu, igerilari kopuru hori euneko 50 jitsi zala, baina ere ondorio ekonomikoak egon ziren, ezta? Ondorio ekonomiko horietan, seguruenik, suposatzet, oraindikan jarraitzen dezuela, nola dago egoera, nola ikusi edo nola bizi zenuten ondorio ekonomiko hori eta nola da gaur egungo egoera? Ba, nolabait, ekonomian hor, euki genitu hilabete guzti horietan, karo, eskola geldik euki genuen, eskola masterrak baita geldik euki genitun, eta jarraitu, saiatu ginana gutxinezan, entrenatzezun taldea edo taldeak mantentzen, ez? Alebina infantila eta zarrenak. Horrek suposatzen, diru sarreraik ez eukitzea, momentu hortan. Orduan, guri falta zaigu diru sarrera horiek, ez, hilabete horietakok, eta gero, erena galdu genuen, sarrera horiek baita, ez? Ez dakit, 50.000 euroko zulo bat ingenuen. Osea, zulo bat edo eta hori, igerilaririk kostatu zaie, zeude nahi, diru gehiago, bere aktibidadea egitea, lehengo urtean, eta... Orduan, zenbakietan ondorioak, bai igerilariak eta bai ekonomikoa, baina baitere ondorio pertsonal batago. Oaindikan gogoratzen dezu hori, eta segurenik zuen bizitza erabat aldatu da. Zuen ustez, egoera hau bizi izan eta gero, nola ikusten duzue zuen burua? Arro zaudete, asko ikasi dezue, zenolako ikasketa atera dezue? Hau da, zuek oaintxe bertan edo zuei entzuten nahi dian pertsonak egunen batean, horrelako egoera batean bizitzen badia, zer esango zenukete? Zenolako gomendioak edo zenolako hausnarketa egingo genuke? Nik uste nolabait, apostu bat inbarra dagoela, eta askotan gehien bat nik uste laguntzeuna, eta guri lagundiguna, Josea lehen aipatun bezala apostu bat idezu, eta gero hortik aurrea, kanpotik, jasotako laguntzak, bai federazioan aldetik, federazio desberdinak, zuen ere bai, ondoren baitare beste kirol taldegatik, beti prest zeuden espazio bat usteko, behaiek altzuten, behai ere gestionatu zuen, daude klub batzuk behaien planin aldatu dela gure igeriarik sartu alizateko ere bai, gero kiroldegi bertako tratua bai langileekin, bai bertako beste entrenatzaiekin, da dena, udaletxengatik, eta nolabait horrek, esate genuen, etxen ez gaude, baina etxen bezala sentiarazte dugu, ordu noi oso eskertuta gaude, herri guztitako eta laguntza guzti jasotakokin. Eta nolabait, gu, ez dakit, baina indartuta ere bai atera, esan, gu nolabait, esan dugu, apostu bat indeu, atera egontatik, eta nolabait autokonfiantza hori bai eman digude, klub ezela indarra gau, orduan. Beste egoera baten, esan dagoa, pasatze, azkenen beste herriko kirolde egiten de bai egoera, hola da honen, igual gertatzeakan arazoa gala. Animature bai, konfiatzeko behien buruan gan, behien taldean gan, da indarrakin aurrea jarraitzeko, zatik momentu hobegore iritsiko ja. Joseba? Bainatek esateuna, ez? Laneako gogoa balin baukazu eta superatzeko gaitasuna handia daukagula, ez dakit. Azkenen kiroleen gaude eta egunerokotasunan igual beste proportzio baten, esan nahi dut, askot lan gehiago indeu eta gehiago kosta zaigu eta energia asko gastatu deu, baina egia superatzeko, gure burua superatzeko erronka hori eguneroko, gure barrun dara magula, nik uste kirolen gauden jendek, iruditzen zait. Eta egia da, azkenen ordaindu behar ezun prezioa da altua,
baino jasotezuna baita askoz handigoa da, ez? Ni momentu beinatek esategun bezala, ekainen adibidez, esan, guraso batzuk elkartu zian, eta, zozketa bat iteko, antolatzeko, dirua atera genezaken, eta bat eta beste, ze, urtea bukatzeko ere ez geneukan. Ez genuen urtea bukatzen. Eta, hasi ginen eskatzen Tolosako komertziotan, eta generoa, eta hola, eta izugarrizko erantzuna eman ziguten. Eta gauzaiek eman digute askoz, ez dakit nola esan, poz gehiago edo motivazio gehiago, positiboa izan da alde hortatik. Nik ez dakit Jon, baina hemen nabaritzen dudan hitza da resilientzia. Hau da, zuek izan dezuen resilientzia izugarrizko izan da, zeate erreferentzia bat pertsona guztientzat, eta niregatik bakarregan eskerrik asko, eta batez ere izugarrizko errespetua daukagula, zuek bizi izan dezuen momentu hori oso zaila izan da, eta nire ustez azkenean kirolean kirolariak daude, eta kirolariak behien bizitza, hasiera batean 10 urtekin etorriko dira, eta azkenean bibentziak ikasiko dituzte, esperientziak ikasiko dituzte, eta zuen klubera iristen diranean ikusten dutena da, segurenik momentu txarrak biziko dituzte igilari horiek behaien bizitzetan, baina ez dutela inoiz etxiko, eta azkenean izugarrizko ikasketak aterako dituzte. Ez, nik uste hori da, ez olako gauza batek, o bertan bere ustez zaitu edo indartxu bat atzezea. Eta beraiek eukiguten gaitasuna da, momentuik okerrenean ere zerbaitekatik, baina aurrera segitzea. Eta horrek, erabaki horiek ekartzen zaituzte honea, eta behin ja ateratzen hasita edo hobeto zaudenen, leheno komentatu hona kontuatzea, igual, norbait esatik jaztaukazu zer galtzeko, hau baino okerra hoik ez dago, eta ja gauzak besteratik ikusti duzu, eta seguro, beraiek aurretik daukaten rekorridoekin, guain daukaten sensazioekin, hemendik aurrea gertatuko danan ikuspegia, ikuspuntu oso desberdin izango da. Orduan, zorionez, hemen dauzkagu guaindikan, eta ni guain gutxi gora era hortan pintxantzen dut, ez? Guain beraiek hemendik aurrea egin dezaketenaz. Eta horta bidatu behar gara, ez? Horri bidatu behar dugu. Ondo dago, honea bezala eturri, eta ontaz hitzeitea garrantzitsua da. Zatik hemen podcast hontan esaten dugu, ez? Batez ere pertsonak ez duten ditugu, eta hemen aipatu da, pertsonak asko desgastatu dira. Ze gertatzea pertsonak jaz dira. Oindik desgasta horren ondoren, ja pertsona hauek ez dira berdinak izango. Eta pertsona hauek hemendik aurrengo duten desberdina izango da. Eta ni horrek sortzen nola bateko egonezin green positibo hori ez. Baina batez ere, holako momentutan itziten dalako eta mai gainen jartzen dalako ze gertatu da, eta bere nola bizi izan duten ez. Eta gurekin Joseba eta Beña daude, baina daude beste pertsona asko, nora ez, Gilaria, gurasoak, Maitane, Nerea, guztion artean egin dezue ibilbide hau, eta azkenean iritsi zeate, lortu dezue, eta orain, 24. denboraldian gaude, eta, zer moduz, jasi da denboraldia, zer moduz hasi zeate, nola ikusten dezue, dena ez da triste izan behar. Bai. Oain zorionez, iraien, esate genuen, eskolain nolabait, buelta bat eman, edo jendea erakartzeko alternatiba berrik, ez? Eta eman dieu pixkat forma ateirikiak, ez? Orduan, nahi zuen umeak edo, apuntatzeko, proa egiteko aukera zakan, jolasan bidez, ariketa desberdinan bitartez. Eta zorionez, erantzuna hona izan da, orduan, oain, ume desente hasi zaizkigu, orduan, alderdi hortatik lasaiago hastegia denboraldiak, konparatuta esateguna, ez? Konparatu hain dela urte bete iraien nola daunden, no gaur egun, orduan. Hor ere bai, basanagoa, ez? Azkenen igerialari gehiokin, proiektu berri gehiago egiteko aukera, eta martxan jartzeko aukera, eta hor gabiltza, pixkanaka, ez, askoz optimistago, eta mendikan aurrea, ez? Alare, esan ez, jarraitu nahi dugu handitzen, da gero ez da gauza handigo egiten, da dena. Ez esan dago, igual indartuta atera gara eta horrekin de bai nola baiteko, beste helburu batzu jarri baiteu eta proiektu berrik, eta baina egia esan ilusiona dutan ere ustez, ez iso? Bai, oso ondo juntza egu egia da, iraila iritsi zen aurreneko astea, aurroain ze pasatzean, ze erantzun daukaun, ez?
Ba, aurreko urten egia kiroldegia nahiko itzalita egon zan. Nola azaron irik izan, ja jende beste gauz batzuta apuntatu zan, jende beste bideo batzuk hartu zituen. Urten egia da, berriro izan dela urte hasiera, kurso hasiera, komilarten normal bat. Eta horrek, lasaitu gaitu, indeu kaptazioan bat, ume asko hasi dira, eta oraindik ez gaude lehengo zenbakitan, noski ezetz, eta oreka ekonomikoa ez teu lortuko oraindik, baina, lehengo urten aurre ikusi genuen, 2 urte, 3 urtetan, ean noiz zenbaten errekuperatzean, ez? Martxa hontan ikustet pare bat, datorren urteako beste kaptazio bat olako egin da, gutxi gora normaltasuna lortu dezakeula, orduan. Hori, oso pozik gaude, oso pozik. Eta gazte bat... Junda podcasta oso triste eta oso Ja. bajo. Guain hasiko ja ziria sartzen dela, ziria sartu inor. Eta egia pozik gaude momentu honetan. Indar berut atera gehala iruditzen zait. Hombre, podcasta hola junta, realidadea holako izan dalako, ez? Ezin daukatu, realidade hori izan dela, eta ezin daukatu, horrek bai, oain beste gauza sortarazten dula. Gertatzen da, ezin dugu hendik aurre ikusi, bestela, hasiko inan gorak etortzen ni lehenengoa, baina, pixkat, aguantatukoet, baina, esan da, okrin hori, egon ezin hori hor daukat, eta beraiek hendik gehiago ez, baina, zehati da, gertatu dan guztiagatik, gertatu dan ezin duzu, lehen esan dena txistetan, bertxotan, parrez kontatu behar da, gertatu dan bezala, baino, zorionez, hemen gaude eta hola gaude, ez, gauden bezala. Eta galdera bat, oantxe bertan gazte bat etortzen bada Tolosara, edo Tolosaldeako, klubara, zuen ustez, nola salduko zenukete igeriketa zen? Azkenean, kirol asko daude, futbola, gainea Tolosan kirol asko praktikatzen dira, Tolosa eta adibidez askotan esaten ez gauza bera, Zarautz, Urola Kosta eta bar, izugarrizko kirol grin hori dago. Zuen kasuan adibidez, egunen batean, umetxo bat hor badago atean, zer esango zenukete igeriketari buruz, zergatik zuek egon zeate azalontan, hau da, zuen pasioan bihurtu zan, horrexegatik bizi izan dituzue horrelako egoera txarro hauek eta azkenean resilientziarekin gaitasun hori erakutsi dezue. Umetxo hori, gazte hori, neska hori, muti hori, zer esango zenioke? Mesedez, igeriketara etorri eta ikusiko duzu zer? Gehien bat, esateuna, guk klubak gau antolatuta eskolakin, orduan. Ez, umean helburua izan behar du, uretan konfiantza hartzea, eta nolabait, guk iteuna, ez, oso, ez gainen gaude eta oso garbi esplikatzea izkieu, gehien bat teknika hon bat ikasi behar dutela. Ez, igeri ondo ikasi, eta gero hoi, zure bizitza guztiako emango zu, ez da azten. Orduan, ez, bideratze du gure eskolas, jolasan bitartez, ariketan bitartez, baina betire helburu garbi bat. Baek teknikoki txukun igeritea. Orduan, nolabait garrantzitsuna, eta gero aurreago esateuna, gero klubak, ez, bere bideaka, errendimendu bidea. Baina esateuna, ez, nolabait, ez, gukina hasi ezkeo, garrantzi gehiena ondo igeri ikastea dela. Ez, eta gero azkar igeriteko aukera aurrego gutuz, baina baintza garrantzia hoi. Así que ara gerturatuko dira, eta ja hasiko dira teknika jotak lantzen eta gaina disfrutatzen, noski, Bai, horri garrantzia handia eman digu, eta uste beti izan dela gure, selloa, ez daki nola esan. Askotan nik uste edo zeineko igeriketa ikusi norbait ikusten badu Tolosaldeako norbait, ikusten badu norbait Tolosaldeako igeriten, naiz eta beste gorro batekin antzematea, ez, Tolosakoa zein dan. Eta, nik uste hortan, eta hor jarraitu behar deula, eta hola. Askotan minik haundin hortiz eta horren, ez? Hau da, zu baina hartzen dezun lana eta zuk sinisten dezun hori, pikutara dihoala, ez? Eta azkenean nik uste askotan indarra hortik atatzea zula baita. Hori mantentzeko nola bateko grina, hori mantentzeko desio horre mantentzen zaituztutik. Hauek hemen zutik bali badaude hor barruan zerbait oso indartsua zeolako, eta adibidez, modu honetara esplikatzea digute, ez? Beregin igerik eta ikusteko moduan zati garrantzitsu bat hori da, ez? Teknikoki hilariak igeri ondo nola inbar duten. Eta horregatik, gauzak izki daudenean,
beste gauza batzuen artean, olako gauzek mantentzen zaituzte bizirik, eta oin bizirik zaudenean, edo hobeto zaudenean, ateratzen den lehenengo gauza, indarra hartzen duen lehenengo gauza hoxe da, ez? Horren azkenean bakoitzak bere funtsari heldu behar dio, eta bereien funtsa egualoi da. Igeri teknikoki ondoitea. Hortxe Markelde bai, igeri eharki kasetzen gukitza. Horri txili baina. Baita, Hola, ziri pixkat, bestela aspertu ingo eta. Behar ez autu dituzun, Lazkago piztina eta ez autuzun, bai? Agreba garaien beha oa indikan guri galeria zen, da tarteka juntzan Lazkagoa, behar sain aztakit, baino. Oin, unanu astean Euskadiko minibaiteko entrenatzen, Agian fitxatin beharko deu, eta igual... Tolosaldean sartu naiteke edo Donostiko izan da ezin dut. Bai, posiblea. Posible da. Bueno, orduan... Entzun duguna gero, hemen dena da posible, Mikel. Ez dago ezinezkoik. Bueno, ja podcastarekin bukatzeko, galdera, bi galdera egin naizkizuet. Bueno, zuen kaferik, zuentzat, kafe bat nahi badezue, ze kafe mota izango zen? Beha, segun, nik askotan gozaltzeko, Bai. Mas kankarro, mas kafesne, baina gero, egunen zerre ebakia erresa gozatzen zait, eta nik bibi hor. Zure kasua, Joseba? Nik ebakia hartzet. Ebakia. Eta alba da esne gutxikin. Eta azkenengo galdera, Tolosaldea urte askotara ukiko dugu, hori erraz ikusten da. Ametsa? Zuen ametsa, hemendikan ez dakit esan 10 urte, 20 urte, zuen ustez nola ikusten dezue zuen Tolosaldea klub hori etorkizunera begira, zein da zuen ametsa? Jo, galdera, errautak, bai. Bai, ona botazu, Bai. Nei... Misioa ez autu dugu. Bai, misioa argi eta garbi dago. Ondoitea. Horrek ekarriko duen bisioa, horrekin etortzen da, horri launtzen dion bisioa zein da. Nik uste nola baitu haindikan helburuk urte askotako jartzea zaila dela gatozen egoeragatik, ez? Orduan, egoera ontatik igual gertugoko helburu batzuk, ez da esan dako, lehengo igeriariko purua iristea, jarraitzea jendea, ez guztua etortzen gure gana, igeri ondo ikasten, gero, ez, errendimendua behi da, igual izan daiteke berriro lehenengo pausua Espainiako lehenengo mailan sartzea, eta hortikan aurrea, ez, azten jarraitu, esan dako, ez, gero igerilari batzu azkau Europako txapelketa, munduko txapelketa, eta bide hortatik, azten jarraitu gehien bat, eta gero, etorkizunak esan gau, ez, hortik aurrea zer. Bai, oso ondo esan dezu. Bai, nik uste, horti, joala. Igual muy formal, baina ez da. Bai, askoz gehiago ezin dugu hazi esan nahi, igerilari kopurua, nik uste, baina lortutako, ez gara gehiago sartzen, esan nahi, ez, daukaguna daukau. Hortik aurrea, Osa, hemen esango nuke, bi talde mota daudela, esango nuke topuriakoak, eta azkenean topuria boxealaria edo MMA-ko tipa oso famatu da bain, eta nola ez futbolan txolismoa, ez da? Osa, zuek zeate maz, partido a partido, txoloa bezala, eta ez, en plan, gaur bihar bertan irabaziko dut dana, eta munduko txapelduna izango Nik uste gauza polikin ditugula beti, ez? 2000 eta esan dut bezala, 2011-tik etorriga poliki igotzen, baina beti igotzen jungea, bai kopurun, bai usteet, kalidaden, ez dakit, eskaini un programa, entrenamentuko programa hortan, eta berriro, jarraituko dugu. Poliki, baina aurrea, jarraitu behar dugu, aurrea. Oso ondo. Bueno, mutillak, mila esker gurekin egoteagatik, 24-25 denboraldi honetan sorteriko berena zuentzat eta klub guztientzat. Gu, kasu honetan, hemen erabat kamiseta txuria daukagu, eta ez dakagu inongo kolorerik, baina zorionak, sorte hon, eta etorkizuna segurenik izugarrizko gauza positiboak ekarriko ditu. Eskerrik asko gurekin egotagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatagatik, eta... Egia dakar, zuekin nola baiteko monografiko bat indeu, eta gutzako importantea zantzatik, honen ingurun asko itzen dugu, eta zagupen batzu ditugu, eta garrantzitsua zan nik uste jendea pixkaten zutea, ez? Baina informalea pasatuta, egozin momentuan etorri zaitezkete kafe bat hartu, eta ate hortatik sartu, eta berrindu hemen zein da onda, zehoz komentatu hitzein, da gonbiatuta zaudete beste dozein egunetan hemen gukin kafe bat hartu, eta Markeli pixka broma batzukin, da holako gozak itea. Bueno, Markel, bukatzen hasiko gea. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko Joseba, eskerrik asko Beñat, eta Jon, urrengo programa ez da serio izango. Hori da gure burua.
Beti esaten du, ez dakigu, mikrofono hartzen dut ez dakigu nola atako da, urrungo atako da, jateatzen da, ez dakit. Eske gu ezela jende serio ekartzen Gure serio jartzen da, eta ja... Eta gainean mugika oraindik uste dut hasian dagoela, así que ez dago saltzarik. Bueno, gente, mila esker. Beste bat arte. Aio. Aio, arte.